Arratsaldeon guztioi, orduak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan Irulegiko eskua hizpide izan ere aipatu bezala urtebete da haren aurkikuntza gizarteratu zela. Oihartzun berezirik ez du izan urteurrenako ordea, hala ere bada aurkikuntzari erreparatu dionik naziotasunaren ikuspuntutik Joseba Siron, Iruñako Euskal Herria Bilduko kidea. Irulegiko eskua deiturikoa arkeologiak euskaldunoi ematen digun izugarrizko aurkikuntza da. Iruñaren ondoan, erromatarrek Kristo aurreko lehengo mendean suntsitu zuten herrizka baskoi batetan, ate batetan iltzatzeko brontzesko xafla bat aurkitu da. Xafla esku baten itxura du eta testu bat darama industua. Eta 2000 baino urte gehiago duen testu hori euskaraz dago. Beno, aintzin euskaran egina dago. Hau da, orain dela 2000 tapiku urte erromatarrak Euskal Herrira iritsi ziren garaian baskoiek erabiltzen zuten euskararen aintzindarian. Egunotako argazkia ordea Mistearen legeak eta Sánchezen inbesturak bere ganatuta daukan argitara atera dira. PSOE Kataluniako bi indar subiranista nagusiekin hitzardutako amnistia legearen xehetasunak PSOEk, Sumarrek, Errezek, Juntzek, Euskal Herria Bilduk, EAJak eta BNGak sinatu dute justu ere eta atzo erregistratu zuten Espainiako Kongresuan presako prozedura gisa. Lege proposamenak 2012tik gaur artean Kataluniako prozesu subiranistarekin lotuta prozesu judizial batean dauden arduradunei eta herritarrei eragingo lieke. Deneran bertan bera utziko lituzke beraz, 300-tik gora independentistaren eta 73 poliziaren prozesu judizialak. Aurkeztutako lege proposamenak ere barne hartzen ditu Tsunami Demokratikoko kideak eta Errepublikaren defentsarako batzordetakoak ere, zeinak urren ez urren ikertuak eta akusatuak izan diren terrorismoan egotzitan. Frantina Armengol, Espainiako diputatuen kongresuko presidenteak baieztatu du bihar eta etzi egingo dela Pedro Sánchez PSOEko hautagaiaren inbestidura saioa. Kongresuan ordezkaritza duten taldeekin abiatutako negoziazio sorta amaituta, Sánchez prestago beste 4 urtez presidentetzari eusten saiatzeko. Hautagai sozialistak hilabete pasatxo behar izan du inbestidura gainditzeko behar adina babes lortzeko. Hala ez ustekorik ezean aldeko 179 boto izango ditu osteguneko bozketan. Kongresuan erregistratu dutenetik hilabeteak pasa litezke lege proposamena behin betiko onartu eta indarren jarri arte. Gainera Alderdi Popularrak birritan esana du amnistia legea eteten edo hori ahalik eta gehiena atzeratzen saiatuko direla eta Europako Batasuneko erakundetara joko dutela horretarako. Hain zuzen, Europako Alderdi Popularrak gaur iragarri du amnistia legearen afera hurrengo Europako Parlamentuko osoko bileran eztabaidatzeko eskatuko dutela. Hilaren 20tik 23 izango da hori. Anartean, Felix Bolaños jarduneko presidentza ministroak azpimarratu du amnistia legearen proposamena erabat konstituzionala dela, bai edukiari dagokionez, bai helburuari dagokionez, inolako zalantzarik gabe. Horrela amnistia legeak zauriak itxiko dituela dio Bolañosek eta gatazka behingoz gainditzea duela helburu. Utiliza una herramienta, quizá la más poderosa que tienen las democracias, como es una ley de amnistía, precisamente para cerrar heridas y también para fomentar la convivencia y superar de una vez por todas un conflicto que hemos venido sufriendo, desde luego en Cataluña, pero también en toda España, que hemos sufrido desde hace más de una década. Queremos con esta ley cerrar heridas y queremos con esta ley resolver el conflicto político existente. Erosketetara doanak arnen sartu ezin da jarraitzen du prezioen igoera etengabea da oraindik. Elikagaiak iazkurrian baino uneko 9 garestiago daude Hego Euskal Herrian eta hilabete batetik bestera beste 1,5 garestitu dira. Dena den igoerarik txikiena da iazko maiatzetik. Inflazioari aurre egiteko neurriak eragina izaten ari dira, baina espero zena baino abiadura motelagoan gertatzen ari da hori. Espainiako Estatistika Institutuaren urriko kontsumo prezioen indizeak agerian utzi du beste behin gaur egun elikagaien prezioa dela inflazio handiari eusten dion aldagai nagusia eta energiarena aurreneko hilabetetan gertatu zen moduan. Tasa orokorrak 0,2 egin du gora iraietik urrira, baina egonkor mantendu da 3,5
azpiko inflazioa berriz ehuneko 5,3 da, igoera txikiena da iazko uztailetik, elikagai ez elaboratuak eta produktu energetikoak kanpo uzten ditu azpiko inflazio horrek eta horiek izaten dira egonkorrenak, erregaien merkatzeak ere lagundu egin du tasa orokorra egonkor mantentzen. Kultur eta ekitaldi handiak antolatzeko eta erakartzeko arrazoien artean badago etengabe errepikatzen den bat, errentagarritasun ekonomikoa. Hau da, ekitaldi hori antolatzeko gastatu den dirua gainditu egiten duela ondoren eragindako jarduera ekonomikoak. Bada, Frantziako turraren hasierari dagokionez eragin ekonomikori 104 milioi eurokoa izan zen, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburuak Bilbon azaldu duenez. Grande parta antolatzeko 12 milioi euroko aurrekontua aurre ikusi genuen erakundeetatik. Azkenean, erabilitako diru publikoa izan da 12,2 milioi. Aurrekontuan jasotakoa baino 200.000 euro gehiago. Inbertsio honek sortu duen inpaktu ekonomikoa guztira 103,9 milioi eurotakoa da. Ia 104 milioi euro. Inbertitu den euro bakoitzak 8,5 euroko itzulera izan du. Edo beste batera esan da, 8 aldiz biderkatu da egindako inbertsioa. Eta gure ekonomiaren beste korapilo bati heldutan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aurrekontuak amore eman duen gobernu baten aurrekontuak direla uste du Euskal Herria Bilduk. Alderdi sobiranistak bere proposamenara dio gaur Pedro Azpiazu ekonomia sailburuari. Harira Nerea Kortajarena Euskal Herria Bilduren Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak esan du, EAJak betiko aurrekontuak aurkeztu dituela betikoa egiten jarraitzeko diru apur bat gehiagorekin. Edozein kasutan guk erantzunkizunagatik eta batez ere Jaurlaritzak esaten duenaren kontra uste dugulako eta konbentzitua gaudelako gauzak egin daitezkela eta egin behar direla beste modu batean, finean ez gaudelako hemen konformatzeko, gure proposamena helarazteko konpromisoa hartu genuen eta hala egin dugu gaur goizean, gure proposamena bidaldi diogu Azpiazu sailburuari, Euskal Herria Bilduren iritziz, Jaurlaritzaren aurrekontuetan txertatu beharreko funtsezko elementuak biltzen dituena, ez? Bestaldetik Aitor Teilleria Zabaiako espetxera eraman zuten atzo arratsaldean Arabako auzitegiak atzera bota ostean bere abokatuak espetxeratzea eteteko aurkeztutako bi errekurtsoak. Horrela, Arabako EAJako buruzagioiak kartzelan sartzeko eskaini zioten 72 orduko epea agortuta sartu zen kartzelan. 6 urteko espetxe zigorra ezarri zioten hain justu prebarikazioan funts publikoak bidegabe erabiltzea eraginmen trafikoan legez kanpoko elkarketan eta kapitalak zuritzea egotzitan. Hala, De Miguel Auziko azken jeltzale kondenatua espetxean dagoeneko. Eta lerroburuekin bukatzeko berriz nazioartera begira jarriko gara, izan ere Israelek Gazara erregaia eramatari ezarritako betoa lehentasunezko arazo bilakatu da. Gaurtik aurrera Nazio Batuen erakundeak ezingo du garraiatu Rafako pasabidera heltzen den laguntza humanitarioa horretarako erabiltzen ari diren kamioiak erregairik gabe geratu baitira. Ez hori bakarrik, etzitik aurrera telekomunikazio zerbitzurik ere ez da izango Gazan horretaz arduratzen den enpresa Paltel erabat itxi beharko baitute arrazoi beragatik.
Gazako egoera hala iritsi da uneko argazkiari heltzeko uneak gaur bete da urtebete, Arantzadi Zientzia Elkarteak Irulegiko eskuaren berri eman zuenetik. Leire Martinez. Erromatarrak heldu zirenerako, hemen, Nafarroan, Euskal Herrian, Iruñerrian, euskeraz mintzatzen zen, eta baita idatzi ere bai. Aldezarretik ez oso urruti, Kuenkatik aldendu gabe, Aranguren haranean, bertan dagoen Irulegi mendiaren kaskotik oso gertu, Arantzadi Elkarteak indusketa bati esker aurkikuntza bat egin zuen. Bertan, brontzesko esku bat aurkitu zuten, eta bertan testuak euskeraz idatzirik. Albisteak duela urtebete Euskal Herria zangoz goiti paratu zuen. Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorioneko herri baten istorioak. Nola zaintzen zuten, nola maite zuten, haien ahotan bizi zen hizkuntza. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi, bizirik egon bedi. Eta Euskara hizpide dugula hezkuntzari helduta, gurasoen euskalgintzaren eta gizartaren aspaldiko aldarria da Iruñeko haur eskoletan murgiltze eredua jartzea. Hau da aurrek euskaraz ikasteko eskubidea izatea, bada adi jarraian auziaren bueltan jaso diren azkenei Leire Martinezen eskutik. Haur eskoletako plataformako gurasoak eta euskalgintzak murgiltze eredua eskatzen dute Iruñean 0-3 haur eskoletan. Izan ere, momentu honetan Iruñean dauden 12 haur eskoletatik bakarra euskeraz delako. Eta kontuan hartuta, gero eskolaratzen diren horiek euskaraz ikasten duten kopuruaren 30% dela, ez da bidezkoa bakarrik haur eskola bat euskeraz izatea. Azaroaren 26an mobilizazioa iragarri dituzte urraketa honekin bukatzeko helburuarekin. Euskararen haur eskoletako egoera ez da xamurra Iruñean. Duela 30 urte bezala jarraitzen du, atera bideri gabe. 12 haur eskoletatik bakarra dago murgiltze ereduan, Txantreako Izartegi aurreskola. 2018an Bildu udalera sartu zenean, 3 haur eskola gehiago jarri zituen murgiltze ereduan, hau da, euskaraz. Eta aldaketa kolpetik ezarrita egotzita, oposizioak errekurtsoa paratu eta berriz hasierarako egoerara bueltatu zen. Bien bitartean, aurreskolak euskeraz gurasoen plataformak, haurrak euskaraz ikasteko eskubidearen aldarri eta borrokari eutsi dio. Eta datuak mailaren gainean paratuta, Iruñeko 135 haur kopurua da euskeraz ikasten duena eskolan. Eta beraz, behar horiek asetzeko aina eskatzen dute. Donibane auzotik Iruñerrira. Ezin baitugu ahaztu, ume guztiek dutela euskara ikasteko eskubidea. Hala bada, gaurdanik, Nafarroko gobernuari eta Iruñeko udalari garbi exijitzen diogu 0-3 haurrentzako eskola murgiltze eredua zabaldezan Donibanen eta euskararen bazterkeriarekin bukatu dezan. Horrela, Iruñea 4 esparru geografikotan banatuz. 4 esparru horietan, aurreskoletan, euskeraz ikasteko bermea eskatzen dute. Euskalgintzaren laguntzaz, plataformak bertzeren artean Donibanen eraikitzen ari diren aurreskola berriak murgiltze eredua izan dezan eskatzen dute. Mobilizazioak iragarri dituzte azaroaren 26rako. Udaletxe aintzinean kontzentrazioa eginen dute.
Hizkuntza politikaren gaia pilpila da Ipar Euskal Herrian ere euskararen erakunde publikoa berritzeko prozesua abiatu da eta bide horri eta aurrekontu berria erabakiko dituzte ondoko hilabeteetan. Urriaren 19an anbizio handiagoz jokatzeko eskatu zien Euskal Konfederazioak erakundea osatzen duten erakundei eta 2050erako hiztun proportzioa 20%ra heltzea bermatuko duen hizkuntza politika bat eskatu zuen. Bada orain hizkuntza politikak anbizioa behar duela berretsi dute hautetsiek. Eta kargu hartzearekin batera, instituzio arteko negoziaketa hasiko da. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, Euskara desagertuko da 2050ean. Gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea Euskarak etorkizu bat izan dezake. Hizkuntzaren bueltakoak ala aste on bada bestelako gai nagusirik argitara atera dira PSOE Kataluniako bi indar sobiranista nagusiekin hitzartutakoan amnistia legearen xehetasunak 300 gora independentistari eta 73 poliziari eragingo lieke. Hori horrela, bihar eta etzi egingo dute Sánchezen inbestidura saioa eta ezustekorik ezean PSOEko hautagaiak bermatuta daukan lehenengo bozketan gehiengo osoa lortzea. Bere aldetik PPek berriro esan du Europako Batasuneko erakundetara joko dutela amnistia legearen proposamena eteteko. Bada solidaridad Voxen sindikatuak greba orokorra deitu du azaroaren 24rako amnistia legearen aurka. Ekimenak Santiago Abascal lider ultraeskuindarraren babesadun eta beharrezkoa eta egokia dela uste du. Prentsa horreko batean azaldu duenez, Pedro Sánchezen inbestidura lortzeko PSOEk beste alderdi politiko batzuekin sinatutako akordioak langileen eskubideen aurkako eraso bortitza dira. Alderdi Popularrak baina distantziak ezarri ditu deialdiarekin adierazita greba orokorrak sindikatuek deitzen dituztela eta ez alderdiek. Hala, esan du Miguel Tellado PPko antolakuntza idazkari ordeak eta sindikatuei eta patronalari entzutaren alde agertu da. Gogoratu behar da UGT eta Comisiones Obreras amnistiaren alde agertu direla eta COEk ezoiko batzorde bat egingo duela astelehen honetan PSOEren eta Juntzen arteko akordioaren ondoren egoerari heltzeko. Gainera Pepe Alvarez UGTko idazkari nagusiak zalantzan jarri du greba orokorra ditzeko solidaridad sindikatuak duen zileitasuna lan arloan duen ordezkaritza txikia dela medio.
Hala amnistia legearen zein santzezen inbesturaren bueltako berri gehiagoren zain, bada besterik Espainiako poliziak zenbait pertsona atxilotu zituen atzo Sorian, Zaragozan eta Madrilen, iragan maiatzaren 27an Jon Aranburu Donostiarra koman utzi zuen erasoarekin lotuta. Diario de Soria egunkariaren arabera 8 gizonezko atxiki dituzte guztira eta denek lotura duten Orgullo Numantino talde ultrarekin eta eskuin muturreko beste talde batzuekin. Soriako edabidek azaldu dutenez, polizia operazioa abian da, oraindik eta pertsona gehiago atxilotu ditzaketen datozen orduetan. Aranburun 2 aste eta erdiz izan zen Burgosko ospitaleko zaintza intentsiboko unitatean koma induzituan eraso horren ondorioz Donostia ospitaleko ziura eraman zuten gero osatzen segitzeko. Burezurra hautsita zuen atzealdean eta belarri aldean eta hainbat kolpe eta beldura aurpegian. Eskuin muturreko dozenak akideak egin zioten eraso maiatzaren 27an Numantzia Korneia partidaren atarian taberna baten kanpoan lagunekin batera zerbait hartzen ari zirenean. Polizaren utzikeria salatu zuen Aranbururen senide eta lagunek talde fasisten elkarretaratzaren jakitun izan da ez dutelako erasoa gelarazi. Erasoaren osteko orduetan 4 pertsona atxilotu zituen gainera Espainiako poliziak, baina aske utzi zituen epaiaren aurrean deklaratu ostean. Eta halako testuinguru politikoan Euskal Herria bilduko zenbait alkate Gasteizen izan dira astearte honetan larunbatean Bilbon izango den manifestazioan parte hartzera deitzeko Euskal Herritarrei ikusi. Euskal Herriko zenbait alkatek koalizioak larunbatean Bilbon egingo duen manifestazioan parte hartzeko deia zabaldu dute Gasteizen egindako agerraldian. Euskal Herria eskubideak dituen nazioa dela azpimarratu dute eta herritarren laguntza eta bultzada beharrezkoa dela baieztatu dute. Zer izan nahi duen eta nola antolatu nahi den erabaki nahi duen nazio bat gara. Aste erabakigarri batean gaude Estatu Espainiarrean, non Euskal Herritarrengan eragina duen gai funtseskoetako bat jorratzeko aukera irekiko den. Espainiako estatuaren lurralde eredua. Euskal herritarrek eragile nagusi izan behar dute lurralde ereduari buruzko eztabaida honetan. Lurralde ereduari buruzko eztabaidan Euskal Herriak bere indarra erakusteko mobilizazioa burutzeko deia zabaldu dute. Alkateek eskubideak defendatzeko eta jendearen bizitza hobetzeko lanean jarraituko dutela azpimarratu dute. Memoria duen nazio antifaxista bat eraikitzeko asmoarekin. Horretarako, herriaren babesa eskatu dute larunbatean Bilbon burutuko den manifestazioan autonomia kalea betetzeko helburuarekin. Ordea, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ordezkatzen duen esparru politikoa indartu eta zabaldu egin nahi du Elkarrekin Podemosek eta alderdiaren egiturak eta sendotzeko prozesua abiatu du. Horretarako ezkerreko eremua bere egin nahi du alderdiak, Sumarrek zer egingo duen zain egon gabe, eta arekin izan ditzaken aliantzak aintzat hartu gabe. Izan ere, gogoeta prozesua Eusko Legebiltzarrerako hautesunetatik harago joango litzateken Euskadi berria eraikitzen izenpetu duen prozesu parte hartzailearekin. Beraz, Podemosen xedea da gizartearekin eta herritarrekin berriz ere konektatzea. Pilar Garrido, Elkarrekin Podemoseko koordinatzaile nagusiak azaldu. Legez izan ere, haren hitzetan EAJak eta PSek ordezkatzen duten gobernantza eredua agortuta dago eta aldaketarako abagune bat, leiho bat zabaldu da ezkerreko indarrentzat. Euskal Ezkerretik aukera paregabea dugu aurrean proiektu politiko erabilgarri eta arduratsu bat begirada zabal batekin eraikitzeko. Horregatik Podemos Euskaditik Euskal Ezker eraldatzeko alderdi eta gizarte zibilera irekia den prozesu bat bultzatu dugu. Elkarrekinek gure elkargunean beti erakutsi duen filosofia berarekin. Etorkizuneko helburua Euskal Ezkerraren esparru politikoa zabaltzea eta indartzea eta gizarte zibila implikatzea. Gaiz aldatuta berriz Donostiako udalak Mirakontzan dagoen Nobu hotela aldi baterako ixteko agindua eman du hirigintzako araudia ez betetzagatik. Ankora elkarteak joan den ostiralean salatu zuenez egindako lanek hirigintza eta eraikuntza ondarea babesteko plan berezia urratzen dute. Udan Arbeok azalduko digu.
Airbnb eta epe motzeko alokairu turistikoaren sektorea. Neurri horiek aztertu dituzte haritik hirira geologoek, eta horiek Euskal Herriko hirietan aplikatuz gero zer eragin izango lituzketen ikertu dute. Lege horrek epe motzeko alokairua debekatzen du, 30 egunetik beherakoa. Salbuespen bakarra logelen epe motzeko alokairua izan daiteke. Beti ere egonaldia egin bitartean apartamentuaren jabea bertan bizi bada. Horiek horrela Donostiako kasua gurera ekarriz, Gipuzkoako hiriburuan topa daitezken 1806 eskaintzetatik 109 soilik dira epe luzera bideratutako alokairuak. Hori horrela gainontzeko 1694 eskaintzak, eskaintzaren 93,4 legez kanpo geratuko lirateke New Yorken onarturiko legea bertan aplikatuko balitz. Haritik hirirakoek planteatu duten epe motzeko alokairuaren debekuak ez luke egungo etxebizitza krisia konponduko, baina aurrekari garrantzitsua suposatu lezakela iritzi diote. Bada Donostiako turismo izpide dugula azken berritza dugu Mirakontxako Novo Hotel berriak aldi baterako geldiarazi duela bere jarduera. Donostiako udalak establezimendua ixteko agindu eman ondoren, hirigintzako araudia ez betetzegatik. Robert De Niro aktoreak sortutako enpresa bateko ostalaritza establezimenduko iturriek baieztatu dute ostotu eta jatetxe aldi baterako gelditu direla, eta dagokion baimena dutenan ekingo diotela berriro. Hirigintza sailak Bostizarreko establezimendu hori ixteko agindu eman zuen azauraren 6an. Ikuskapen batean araudia betetzen etzela antzeman ondoren, udala jakinarazi duenez. Ankora elkarteak bestalde joan den ostiralean salatu zuen Mirakontxan egindako lanek orain luxuzko hotel bihurtu denak urratu egiten dutela hirigintza eta eraikuntza ondarea babesteko plan berezia. Komun digitalen gakoa da baliabide horiek konpartituak eta eskuragarriak izatea komunitatearen onurarako, baina zer dira komun digitalak eta zeintzuk dira horien ezaugarriak. Pantailez inguratuta bizi gara eta digitalizazioak gero eta presentzia handiagoa du gurean, bada testuinguru horretan Euskal Herriko komun digitalen gizarte erakundea beharrezkoa dela defendatzen duten hainbat herritarrek eta gai horri heltzeko Gorka Julio Talaioskopeko kidea izan da gurean, beraz jarraian utziko zaituztegu egin diogun elkarrizketarekin ezaldo. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin egin dugu Gorka Julio Talaioskopeko kidea. Kaixo Gorka eta ongi etorri. Eskerrik asko. Beno, komun digitalen gakoa bada baliabide horiek konpartituak eta eskuragarriak badaudela komunitatearen onurako, ezta? Baina zer dira zehazki komun digitalak? Bai, badirudi zaila dela azaltzen, baina seguruenik gaina Euskal Herrian eta euskarak eta euskal kulturak eta digitalidadea asko hitz egiten da, baina behar bada aukera bakarrenetako bat daukaguna hor zabaltzeko eta sozializatzeko eta edapena lortzeko dira komun digitaletan sinistea. Hau da, eduki digitalak zer diren edo nork ulertzen du, ikus-entzunezko edukiak, testua, audioa, edo zendalako edukia, baina komun digitalak dijoazte pixkat arago. Ideia da, direla baliabideak, bai, dago komunitate batek baliabide horiek zaintzen edo sortzen edo nolabaiteko beraien zuzentasuna edo egokitasuna behiratzen, eta gaina dago gobernantza bat horien inguruan. Hau da, argi dago zer egin daiteken eta zer ez eduki horiekin, eta eduki horiek sortzeko edo ez, ere, arau batzu daude. Adibidez, eduki libreak izan daitezke edo Wikipedia jarri daiteke nolabait komun digitalen adibide gorena nolabait. Wikipedian dago eduki pilo bat, eduki hori libre dago, eduki hori sortzeko badaude arau batzuk, irizpide batzuk, gobernantza bat, eta liberan dago komunitate bat horiek sortzen. Bueno, hori dira komun digitalak. Eta aukera handia daukago, edo aukera baino, pentsatu beharko genuke komun digital horien sorrera garrantzitsua dela. Gure kultura eta digitalidadean ere, pausoak aurrera emateko. Wikipedia jarri duzu adibidetzat, baina zeintzuk dira komun digital horien ezaugarriak? Aipatu duzu libreak izan daitezke. Bai. Komun bat kontsidatua izateko da, jende askok erabili ahalko duela, gobernantza bat dagoela eta komunitate baten inguruan eraiki dela, edo komunitate batek erabili dezakela. Horrek zesan nahi du. Askotan, gauza eduki horiekin edo baliabide horiekin gauza asko egin aldirela. Ze bestela ez da komuna. Ez da,
Eta erabiltzeko zer egin behar dugu? Argi euki nola erabili. Izan daitezke lizentzia libreak dituzterako, eta orduan badakizu aitortuta, edo ez, edo balioide hori hor dagoela eskura ezaugarri batzuekin, adibidez, aipatu behar dut, edukia. Baina edukia gero nik erabili dezaket, bai? Adibidez. Orduan, horrek zertarako ematen du aukera? Ematen du aukera horrekin gero gauza askoz gehiago sortzeko. Orduan, behin eduki gutxi eta baliabide gutxi ditugula, sortze ditugun horiek gutxiak berrerabiltzeko aukera matea, eta hartara izan prentsa, izan telebista, izan beste sortzen ditugun edukiak baliatu behar baitugu gauza ezberdinak horiekin egiteko, demaguna testu edo audio edo bideo batzuk nahaztu, eta horrekin unitate didaktiko bat eraiki dezakegula, horrek inspiratu alduela gidoi bat, eta hor baimenak batzutan inkluso ordainpekoak izan daitezkena, baina badagoela argi nola erabili eta nola komun horiek baliatu beste gauza eratorriak sortzeko. Gobernantza eta komunitatea aipatu duzu, nolakoak dira komun digitalen inguruan sortzen diren komunitateak? Oso anitza dira. Hori interesgarria da, ere. Aipatu da adibidean, Wikipediarenean oso argi dago nola editatu behar den, zein den editatzeko bidea. Beste batzuetan arauak beste batzuk dira. Eta sortzen den hori ere ez dago hain argi nola eratzen den. Adibidez, hor badaude sare sozial libreak, Fedibertsoan biltzen direnak, Mastodon, .eus eta horrelakoak, igual batentzako ezaguna direnak, hor sortzen da edukia, eta hor dago komunitate bat, nolabait, posible egiten sare sozial hori existitzea. Hau da, badago tekniko talde bat, jente talde bat, bildu dena, eta egiten duena posible komun hori eraikitzea. Komun hori ez da eduki bat, da posibilitatea zuk sare sozial horretan egoteko eta zehatzeko, adibidez, ez? Beste bat izan daiteke librezale. Da, euskarazko softwarea, euskarazko programa guk eukitzeko eta lokalizatzeko, software libre horiek hartu eta itzultzen dituzte, lokalizatzen dituzte euskarara, esaten da, ez dala bakarrik itzultzea, baizik eta ekarri behar da ere nolabait gure kulturara, eta ez, adibidez, egunak ez dira berdin esaten inglesez edo gazteleraz edo. Hori egiten dute, eta horri esker, hor badago jende bat, komunitate bat parte hartzen, badago ere gobernantza munko bat, dala azkenean asamblea bat, nun erabakitzen den zerri emango zaion zen lehen ez txiko den, edo norbaitek egin nahi badu nola egin dezaken, ez adibidez, urteetan egindako lanagatik badaude itzulpen memoria batzuk, eginda, badaude laguntza batzuk, eta beti dago komunitate bat, nun galderak egin ditzakezun, hau nola itzuliko zenuken, eta hori da. Orduan, oso anitzak dira, egon behar duena argi, nola egiten den gobernantza hori, pixkat, arauak, zein diren, jendeak errez izateko eduki horiekin, edo hor dagoen horrekin gauza berriak egiteko, edo hori egiteko. Librezte eta Wikipedia aipatu duzu, eta gurean bestelako adibiderik edo komunik badago? Bai. Beste adibide bat izan daiteke Gamerauntxia. Gamerauntxia da bideojokoen inguruan biltzen den komunitate bat, baita ere itzultzen dituztela, lokalizatzen dituztela zenbait zea, eta baita ere sozializatzen edo saiatzen dira euskararen jokoaren inguruko estena hori. Sortzaileen artean badaude hainbat bideo sortzaile eta ikusentzunezkoetan Iruña Astiz eta Jokin, eta badago jende talde bat horri, bada komunitate bat, ez dakik komun digital bat sortzen ari den, baina badira ezberdinak. Beste bat, eta orain sortzen ari dena, izan daitekena da Common Voice proiektuaren inguruan. Common Voice da proiektu bat saiatzen ari dena, adimen artifizialaz asko hitz egiten ari da, azken aldian, baina adimen artifizialeko modeloek, hau da, horratzean dauden, programazio eta logika guzti horiek, behar duten askotan dira datu asko. Eta datu asko, horietako asko, komun digitalak dira. Edo komun digitalak izateak errezten du gero modelo horiek, hola esaten da, elikatzea. Ahozkoan falta zaigu asko. Hau da, gure ahotsa erazagutzeko, ahots sintesirako behar dugu datu andana. Eta ez dazkagu. Orduan, badago proiektuak Common Voice deitzen dena, Common Voice proiektuak jasotzen ditu jendearen ahotsak, eta gordetzen ditu. Eta hartara, guk adazkau mostra asko, ahots anitz asko bildu behar dira gainera, ez duelako balio aktoreak kontratatu, eta zen behar duguna da, erazagupen maila altuak lortu. Orduan, behar ditugu ahots anitzak, eta orduan, Common Voice saiatzen da hori egiten munduko hizkuntza pilo batetan, baina euskaraz ere bai. Eta horra agertu da, orain ekimen badago, gaitu.eus deitzen dena, eta horrek egiten du jendeak konbokatu Common Voice horretan parte hartzeko. Bi era daude parte hartzeko, bata da zuk horra agertzen zaizkizun esalditxoak
hitz eginez irakurri ditzakezu, eta bestea, bigarren era parte hartzeko da, norbaitek hitz egindako hori ondo dagoen edo gaizki dagoen esateko, zen balidatu inbar da. Orduan, komun digital bat eraikitzen ari gara denon artean, dala ahots erazagupen eta sintesirako gero baliagarri izango dela, hau da, guri makinek ulertzeko eta makinek gure hizkuntzan hitz egiteko aukera emango diguna, eta hori denon artean egiten ari da. Komun bat da, komunitate batek eraikia, eta argi dago tresna horrek jartzen dituen gobernantza edo erak hor markatua daudela. Nola egin, ez? Parte hartzeko era batea o bestea. Adibidez, beste bat, hori. Eitu puntu guza aipatu duzu, lehen librezale aipatu duzu, hezkuntzarako ez ezik gizartea egituratzeko ere ezinbestekoak izango dira komun aktiboak, ez da? Komun digitalak, ez da? Ezinbestekoak. Eta azpimarratu nahi nuen hori bereziki garrantzitsua dela euskal edo komunitatean. Askotan gertatzen dugu, baina hau ez da berria, eta horregatik librezaleren garrantzia edo Fedibertsoan dabilen jendearen garrantzia edo Common Voice elikatzen ari den edo Wikipedia euskeraz elikatzen ari den garrantzia. Zengu askotan ez daukagu merkatutik kanpoko perspektiba batean lan egin behar dugu. Gure komunitatea oso txikia da eta horregatik bakarrik ez naiz hartuko ikuspuntu ideologikoago batean. Nentzako garrantzua ere dena. Baina hori kenduta ere gu oso gutxi gara, oso gutxi inporta diogu jendeari, bai? Eta orduan, aukera bakarrenetakoa izan daiteke komun digital horien bidez elikatzea gure komunitatea eta hortik eratorritako proiektu guztiak. Zen bestela, ez gera euskara, ez da mundu digitalean egongo. Oraintxe bertan arriskuan daude munduko hizkuntza pila bat, eta ez pentsa txikiak bakarrik direnek, guzo hizkuntza handiek dazkate zenbait arazo, pentsa guk ez badugu apostu zehatz bat egiten eta bideratzen ondo daukagun indarrapurra. Eta hori erabiltzeko edo berrerabiltzeko aukera handiak ematen dituzten bideak izan beharko dute. Gehien bat, komun digitalak ez bakarrik, ekimen herritarra, badira beste era batzuk ere hori indar hori fokalizatzeko edo sustatzeko, edo fokalizatzeko baino dibertsitate hori elikatzeko, zen ez da bakarrik dena indarra dena metatu puntu batean baizik eta sortzen dena hori gero berrerabili, kopiatu, edatzeko aukera erraztea. Hor dago gako. Orduan, etorkizun baterako, euskararen etorkizunerako ezinbestekoak badira komun digital horiek, ez? Eta gero eta gehiago izatea eta horiek bultzatzea, ez da? Nik argi daukat erantzuna, baiezkoa dela, baina, beste norbaitzuk, beste iritzi bat izan dezakete. Beste batzuentzako izan daiteke merkatu logikan sortzea eta industria kultural, kapitalista, erraldoi bat eraikitzea. Nik uste bide horretatik ezer gutxi lortu dezakegula, egon daitezkela kasuistika batzuk eta norbaitzuk hor arrakasta lortuko dutenak, baina orokorrean bide hau hartzea ezinbestekoa dela. Bestalde, zuk defendatzen duzu Euskal Herriko komun digitalen gizarte erakundea beharrezkoa dela, zen izango litzateke bere eginkizuna eta zergatik defendatzen duzu hori? Era batea bestea egin behar dugu. Ni uste aitortzen badiogu komun digitale garrantzia. Ikusten badugu hori dela bide garrantzionetako bat, digitalidadean, ingurune digitalen perspektiban euskara lantzeko, era batea bestea nolabait erakundetu behar da. Honek esan nahi du, baliabide zornitu behar dela, zaindu eta alde batetik ondare digitala mantentzeko. Jada dagoenari garrantzia eman behar zaio. Eta jada dagoen horri ere eman altzaizkio beste bizitza batzuk. Hau da, orain arte egunkarietan, aldizkarietan, telebistetan, eduki herritarretan egin diren lanak, eraman daitezke komun digitalen perspektibara, korpusak eraikitzeko, adibidez, adimen artifizialeko modelo horiek elikatzeko, forma konkretuetan egituratu behar dira. Etiketatu behar dira, landu behar dira, orduan, hoiei beste balio bat emateko, baina baita ere ondare bezala. Digitala badago, baina